Laboral Kutxako zuzendaria, Euskadi Fundazioaren baitan, demoraldi baten aurrean, ekipoa berrituta, estruktura berrituta, aurten ja fundazioaren baitan, zuzenian, ekipo oso potentea, nik esango nuke favoritona aurten ekipo nagusia izateko Euskal Herrian, gizarteak jarroen aurrean, inkluso, aurten potente zatozte. Bai, zuk esan dezun bezala, ilusio berri asko dauzkagu, lehenik eta behin, kontziente izan behar geha, privilegiatu batzu begala, korritzen egoteko, Frantzia etorri geha, PCR-ak behar izan ditugu, hasi que, parte hortatik guretzako aukera paregabea da, zer gazen demostratzeko eta alik eta horren egiteko karrera bakoitzean. Demoraldi baten aurrean zaila da aurre ikustea zer dardukoan, baina erraz esan daiteke demoraldiko 3 izen propio dazkazuela, Iribar, Isasa eta Berasategi. Iaz, maila oso naman zuten, Iribar eta Berasategi iaia profesionaletara pasatzeko modun, ez da koronavirusa bitarten egon, aurten horiek esan behar dira taldearen puntak, ez? Bai, responsabilitate nagusia nik uste beraien gainean on beharko lukela, zuk esan bezala demostratu zuten lehengo urten, aurrean ibiltzeko gaitasuna dukate bai lehendakari euskaldun eta inkluso Espainiako kopako txapelketa bezala, Valentziagan bezala intzuten erakustaldiaren ondoren. Eta aurten, hirurak talde berean izanik, indarrak batuz, pentsatzen dugu, lan polita egiteko gai izango ala eta beti ere irakatsiz, aliketa guztia irakatsiz eta aliketa gehien ikasi dezazela, salto emanez gero, prestatuak izan daitezen. Laboral Kutxa taldeko 3 txernari nagusiak, aurtengo demoraldiako 3 izen propio izan daitezkenak, Unai Iribar, Xabier Berasategi eta Xabier Isasa. Izan behar zeate, edo teorien izan behar zeate, aurten maila gehien ematen duten txerrendulari. Nola horrek usten dezue, Unai? Lehenengo gauza karrerak asteian, ja zehoze entzuten hasiga ez, ereino atzeatu dala, urretxu behar de usteet suspenditu ala bezala entzun dut zehoze, baina lehenengo eta behin zehoze korritzen duen, baina bestela bai ez. Nire kasun ja 4. urtea, Xabina 3. eta Xabina Isasana 2. urtea, nik usteet, Xabiko hendik denbora gehiago, Isasak denbora gehiagoak baina Berasategitan nire kasun urte garrantzitsua maila emateko edo, ez? Eta nik uste aurreko urtetan demostratu duenakin, urten de maila txukuna eman dezakeula maila hori lortzea aurreko urtetakoa. Karrera gotea zaila dagoengoa, baina dena dela jazigea, hoi puntona da, eta atzo larun baten oso ondibili zinean aurre-aurren, pena azkeneko momentu nagian Ustrengaren roeda ezin jarraitu izan, ez? Bai, hoi da, korte baten sartu ginean, aurretik bizi gozten, atzetik beste 6eko korte bat sortu zen, momentu hortan Brustenga beste puntua sartu zuen repetxo baten, eta ezin izan genion segi, eta gero nola baiteko erdiko puntu baten gehatu ginean ez aurrea ez atzea, ez? Eta azkenen atzeko grupoak harrapatu zigun, unbera esate izetorren, baina esate izutena, 25eko grupo baten hemen Sorbasken olako nivela onda eta taldeko bitxirrendulari horra aurren egotea, maila politian hasi gala emateu, erakusteu. Xabier Berasategi, iaz Euskal Herriko txapelduna, Kantabriako itzuliko txapelduna, pixka sorpresa, agian zure despunte urtea izan zen iazkoa, aurten ja zure izena argi dago jarraitu behar dela. Bai, iaz temporada oso ondo juntzan, eta aurten karrerakin konstantzi gehiago izaten den, kontinuidade pixkat ematen diogun temporadai, eta niveloi mantentzen den, edo horri biltzen gehan behintzet borrokan. Unaiek ondo esan duen bezala, aurten zuen bihentzat urte importantea da, 3. eta 4. urtea sub-23etan beti izatea importantea, profesionaletaren pasatzeko aukera beti hor dago, ez? Bai, urte importante die, batez zuk esan zuen zuela 3. eta 4. urtea, así que gure lan egingo dugu, alde unobena, eta aukera etortzen bada ondo, eta hortxe. Xabier Isasa, 3 puntetako azkena sartu gana, iaz, bakiaz ere bukaeran maila oso eman zenun bakarrik korrituta, aurten talde on batekin eta zure maila erakusten bazu argi dago topera egon behar zela eta oso horren eta karrerak irabazten. Egia lehen urte bukaeran nahiko ondo ibili nintzela, eta aurten karrerak iten badia eta
daulkeun taldeakin, baina uste ez oso ondo ibiliko gara guirurok eta talde osoa generalen, ze oso ondo indartsua eta talde honekin korritza oso politxa. Zure maila argi dago, iuni horretan zein zenun, Iruñarrian, iaz nola ibili zinan, aurtengo helburuk zeintzuk dira? Bueno, lehenengoa ber karrerak egiten dian, Iribarrek esan duen bezala, eta gero egiten badia azkenen alik eta beren ibiltzea, taldea alik eta gehien laguntzea, eta aukera ukitzen badet alik eta beren itea. Eskerrik asko Xabi, eskerrik asko Iruei eta sorte on.